bat aurkezteko coaching egiten dugu positiboa. Egiten dugu. Ona etor behar dalako humorez, eta, mikrofonu jartzen holan txiste batzuk, eta berok eta ariketa batzuk. Drama bat kontatzen nator. Benetan? Bai, lagun min batzuk miluza ikusten. Gauero. Hori za drama bat? Ez. Hori da egin behar dana. Etorri nahi dutela, zakuan horrenbeste diru egon da. Bezin da. Bezin da lagun minak aralako. Interesak eta nahazten dira hor. Zuk pentsa badakizule erantzune. Egongo zan, ez dakit. Txutxumutxuak egiazki esan dio lagunari eta... Ez dute ulertu. Eta ez dira lagun, ja? Ez dakit, drama horrekin nator gaur. Bueno, baina jarraitu minutu ikusten, Ia humore altxatzen dira zuen danan gure lehiakideak bezez. Benetan, Benetan. Uxu Endika, bainautu dane, Beñat eta Aitor. Ez dute ulertzen. Baina ez dago zuen arteko laguntasuna... Hemen ez dute ulertzen. Diruaren gainetik, Ez dute ulertzen, hemen egon nahi daue. Uxu Endika zeuek eredu Euskal Herrian momentu honetan. Aukeratzekotan, gurekin duzuen harremana, ea lagun ere bagara, edo zakua. Ikusi nahi nuke harremanak kamarak itzalita eta piztuta iguala den, ez? Zuesan nahi duzu horrekin? Ba, espada. Alita ere, aritu gara pizka bat izketan, eta... Bai, Bale, ondo, primera pasako dugu, gau. Uxu Endika, zuentzat zazpigarren saioa. Izarete, 1.500 euro eskuratuta, badu eugonantza, gitxika, eta batez be, Uxu Endika, honena izango da hemen ja leku hartuta bestelako humore batekin, etortzen zaretela gurekin jolas egiten. Saiatzen gara. Ondo, bueno, Uxu, esaten da? Txantre inguruetan, ez da? Bueno, txantre inguruetan eta zure redakzioan, esaten da? Orain, sorpresak hartzen eta ez hartzen, ze, klaro, nik deus ez dut kontatzen, etxera itzutzen naizen aldiro, erredakziora itzutzen naizen aldiro, beraz, gauero, begira. Ondo. Dedikatzen dut oso, horretzan zenuen hau, eta ez da horrela, eta... Ala ere mutxo handi bat, berriako lankide guztiei bai. Handi bat, atxe eta guzti, dena ondo jarrita. Bai. Haundi, ez. Hori da, lehen modan egoten zan haundi, orain handi. Musu eserekin, musu... Bai, ondo. Bago ez aurreratzen. Endika, arrakastatxu, esan didate, inguruetan eta ikasleen hartin eta... Bai, ikasleak daude hor, gauero, miluze ikusten, gainera ikusten ez paute zigorra daukate. Oso ondo. Eredu barria zure jarrera. Ongietorri eta jarraitu luzaruen bebai, orduen. Einaut eta uan, gurean, zer moduz? Ondo. Hirugarrenez, momentuz finali jokatu gabe, udan ez gertatzen ari zaigu. Eske finala... Koskatzen da. Aukerik gabe nahiko zaila iruditzen zait. Ja. Bueno, azteko egin barra iritsi, eta hortan egia sokatirarekin ere topo egiten dugula. Einaut, estrategia aldaketarik egin dugu gaurko sokatirara begira? Ba, ez dakiz estrategia da hon. Ja, estrategia osona da asmatzea eta bizkorre egitea eta hori guztia. Udane, zuk ere gure arteko harremana zakuagatik aldatuko zenuke? Bai noski. Bai noski. Berak egin du zalantza, Zalantza pixka bat egin duzu. Ondo ari zara pasatzen hemen, ez da? Bai, ederto. Hobetzeko zerbait, eskatu beharko bazenu, aukeran? Finala. Bale, ados, oso ondo. Helburuak argi dauzkagu, ia gaur, Animo bikote sorte hon. Eskerrik asko. Beñat eta Aitor, ongi etorri zue izen moduz? Ondo, ongi. Beñat, nondik, zatozie? Irunetik. Irundik dator bikotea. Aitor, betiko lagunek, umetako lagunek? Bai, betianik. Lehen hezkuntzatik, 3. mailatik, beti klasean. LH irutik, Bai. Kuadrilekuk edo? Bai. Zemat kuadrilen? 12, 14, ba. Bueno, ze presio danak zeuei begire orain. Beñat, Aitor... Izanik badu kuadrilak, esan daitekenik? Ba, ez, izan ditu izan asko. Bai, besteak beste? Hemen esateko eta... Ez, bat bera ere ez, Asko izan ditu eta bat bera ere ezin da. Evoluzionatzen doan kontu bat. LH iruko izena ere ezin da esan, pentsa, LH irunez egon kuadrilakean. Bale, oso. Beñat eta Aitor noren ideia izan da? Nork ekarri du... Ba, nirea, asizienean berrio miduztekin, izen, joan behar geha. Ze ondo? Txikitan ikusten nun, eta joan behar geha. Eta Aitor bilatu duzu konplize. Bai. Osando, zer antzunkizu Beñat, Aitor arrastak egartzi miluzera, hemen zauzie, iondo pasatzen dugun, ingenieritza elektronikoa ikasten. Bai. Klarinetea jotzen zu, Beñat? Bai, horia. Eta Irungo bandan jotzet. Aiba! Daramat denbora bat jo gabe, baina, bueno. Izan zara kide. Bai. Bandako kide. Zuk badakizu hemen minutu musikalak ditugula programa honetan, eta hemen aurrera egin ala, gauzak serio jartzen die instrumentua jotzen dakizu honontzat. Partitura pasako dizugu. Bale. Ingenieritza elektronikoa ikasten bai Aitor zu?
baita. Eta futbolien eta, zabiltz? Orain, lagun baten taldean horrela interbaresa. Interbares, Bai. Begira, taberna arteko txapelketa. Bai. Sekulako maila egongo da. Zelaitik kanpo, batez ere. Bai, batez ere. Ia sorti dauen, mutilek, ia eroso zauzien, eta, bueno, oso ondo pasatzen dundano batera. Haupa, ongetorri. Zenbatetan aipatu dugun, bai, txalo, ondo. Zenbatetan aipatu den gaur, sarreran... Ez esan. Ez dut entzuko. Tentsioa, lagunak ere azerre dauzkata, normala, zakuan, jokoan, 67.000 euro, mesedez! Ja, hasi da, bai. Apur bat ezeroso gai hau. Guk ere banatu egin nahi dugu. Biluzera nuen. Oso serio dago kontua. Eskerrak gure publiko etorri den Gasteizik. Opazuek, Zabalgana institutuko lagunak. Deialdia! Egora Bizkal Baretzera. Deialdia! Etxekuei, deialdia, espazariek gure lagun minek etorri lehiatzera. 67.000 euro ditugu banatzeko zegoen artien. Utsuen dika, balanien hasiko gara, arrasto gure lehenengo proba, hemen puntu asko biltzea garrantzitsua, jarri guztiak lanerako txipori, eta lehenengo, taulako lehenengo arrastoa, hau da, ez darabil edo nork. Beta aurrekoak. Ondo? Silla de ruedas. Makilla. Kontuz, Beti zuzen dagoen hoietakoa da. Beti. Korsea. Muletak. Bastoia. Astoia. Gertu gabiltza, Bueno, esan daiteke ez dela arritmikoa. Kontrakoa, noski? Erritmikoa. Bai? Danborra. Adibidez? Baina autu dane, Eskaiola. baina taitor. Zuzendari makilla. Edo? Batuta, oso ondo. 80 puntu, Irundo bandako kide batentzat. Baina, aitorrentzat ere bai, 80 puntuak. Oso ondo? Zemasari eban bainat? Buah, igual. Asko. Bai, asko. 60 edo gehiago. Uau, ze ondo. Onda ona? Oso ona. Aupa. Zure faltan. Aia, jetxiko zetizko bat. Bederatzikoa. Eina autu dane, ia puntuak biltzen hasten garan, eta lehenengo pista bigarren taulan, faltan botatzen dugu sarritan. Ama. Dirua. Bagoitzak berea. Euritakoa. Gurekin dagoen bitartean, aurrera beti. Aterkia. Laguna. Oso polita. Ilusioa. Oh, Oso polita gore. Oporrak. batzuena, kafea, omen da. Arrasto ona, pixka bihurria baina ona. Bai? Esnatzia. Baina taitor. Indarra. Energia. Oso gertu. Esantza hutsa dela esaten diote. Gogoa. Oso. Lehen gertu zineten? Ausardia. Benga, hau bai, Hain urrun. Zehaztuko dugu, garaje askotan aurkituko duzu lurrean botata. Aurrekuek, lotu. Bai? Olioa. Supergertu. Baina taitor. Gasolina. Antxantre harrek bazekite baina oso ondo! Irun barrak aurrera duta. Beste irogei puntu, hau da, zera, hau? Oso ondo. Naiz bile puntu gehiz hau. Daunas gasolina, gustas. Baina taitor. A ver. Ondo zabiltzi, Hirugarren taula. Normalean eskuekin eusten zaio. Iota. Volantea.
Mobila. Telefonoa. Palarekin jolastea du gogoko. Ona. Lehen pilota esan duzu, orain pala gertu da. Baina Aitor. Paso. Paso. Rastrilloa edo, zakit. Raketa. Zure mikrofonoa izango da, eskatzen badiozu. Bueno. Erratza. Zer? Erratza. Bai! Hiru kontzertuak, hirurera, 80 puntu gehiago Beñat Aitor zuentzat. Oso ondo, erratza ez dut erabili inoiz mikrofono. Ja. Oso Freddie Mercury dori. Nik erratza ez dut erabili inoiz. Zepilloe askotan. Zepilloa bai. Mikrofono moduen, Bai, za? umetarik, Zuek aurkezpenak uxuendika, egiteko. Playbackak eta egite dituzu etxean? Bueno, bertxotan batzutan erabili izan dugu. Bai, Bueno, akaso hori egin beharko dugu imintzioka ere. Hartu lekua, mesedez. Inautu dane, beste aldean zuek. 0-0, zabiltzia danok, Ia marka gailuei gasolina bizka botatzen diegun denbora. Jatekoa, bai. Bai? Txerrilla. Ez. Oiaskoa. Lurraspilla. Atea. Ez. Oiua, oiaskoa. Ze animali da hori? Lurraspillan. Kokodriloa. Satorra. Ez. Bigarrena. Eran. Edateko. Apandika. Txupitoa. Ez, ez. Izotza. Gazta. Osa, bizkotxoa. Edateko. Edateko. Gazta, ez. Kafea. Ez da kafea. Hirugarrena. Idazlia. Bai? Bai, ados. Idazlia eta bere fanak argazki eskaudio. Bai, ze egin dute? Selfie, Selfie bat, oso ondo. Lehenbiziko la vuelta. Arrantza, arrantza. Arraia. Lubina. Izokina. Bai! Tempora, hartu lekue. Egia esan, bai, gau, lehorrekoak izan da, txantreako izokinek akaso itxura hori dute. Ondo, Magiko xamarrak, bai. batide bat txokolatezkue. Igual Bai. ona dagoela esan, edo bigotea Txokolate usten duela, irabiakia edo... behar genuen. Bai. Ez zen erratza denik, Oso ondo, 2,40, hau pasuek, ondo. Gautu dane, segi puntu arrantzan zuek, zulekua, eta Beñat Aitor, Ondo irakur. bestaldean. Ariketa eroso egiteko moduan zaudete, Beraz gozatu, denbora. Hasi? Bai, udane? Xeri. Udane? Einaut, orduan, aldaketa. Dinosauria. Je, bakarrak egin barra dauka, Batek. Bale. Bigarrena orain. Venga, Salto. Jauzi. Uretara bota. Ura. Ur jauzi da. Oso Bai. eroglifiko bat. Ikai. bai? Hau bai bien artean. Gidatu. Zuzendu. Eh, Jo. Musika jo. Kontzertua. Kontzertua. Bai. Kontzertuan. Nortzu dira. Ikuslea Eta? eta musika jolea. Bai. Musikaria, oso ondo. Eta lehenbizikoa? Venga, falta. Inaut. Udane, ez bakarrak, Erori. Hartu lekuen ez ez. Kriston zabiltza. Kameleoia. Bai. Kamaleoia. Bale, ja. Mingaina hauka. Mine, Intsektuak eta asmatze harrapatze ditu. ez da ulertu zer dan. Bai, baina nahi genunin urdine. Osa, Ja. kameleoia ez da. Bai, kolorez Bai, aldatzea. egokitzen Hoi dena da, hori, ez da? egokitzen dena. Udane oso gatxari. Ja, bai, esken nik uste zizut. Bueno, Bueno, ur jauzi oso gatxa baina... Ondo adierazita, Ondo. Baina nik indet, hola, eta... Oso ondo, jauzi, oso ondo, oso ondo. bakoitza bere estiloan. Ederto, 2,40 puntu. Ondo. Hemen asmatzea edo asmaraztea kontua. Beñat Aitor, ingenieritza informatikoa eta bai, aktore modura. Hobeto. Bueno. Bueno, ikusi Ikusi lagun hartu dezakegu. lekua, mesedez. Ingenieritza elektronikoa zen, barkatu. Bai.
Barkatu, errespetu bat, ingeniari guztiei. Bai, asko, azarretzen die. Bai, Aldatzen ez bat azu. da horrela, Ez da hori. Animo, denbora! Eta hasi? Abaitor. Negar egin, aurra negar. Plastikoak, teleskopioa. Mikroskopioa, mikroskopioa. Bai. Apa bainat. Arrain bat da. Arraina. Arraina. Arrainontzian. Bai. Oso ondo, arrainontzia. Negarrez aurra eskola. Aita... Ikaslea. Guraso bat. Ez. Periodik irakurtzen da. Aur... Zer? Irakurtzen, Aurrak aurrari ipuinak irakurtzen. Aurrak zer irakurtzen? Aurrak ipuinak irakurtzen. Ipuinak ez? Komikiak irakurtzen. Bai, irakurtzen hori bai. Azulekue! Super ondo. Bai. Lasai. Beñat eta Aitor, super lasai. Eta polita izan da gainera, Beñatek Uxueri nola erakutsi dion, arraiarena nola egin behar den. Jakin izan bai. Horrela ez? Hau pasuek, danak, 60 puntu, Gain. bale? Hieroglifiko batzuk orain. Ondo prest zauz, asmatzeko, Antxon? Ni? Bai? Nik hemen Zube dauzkat. goten zara. Ja, gaur ez dut tramarik egiten, Antxon egoten hablan naita, hablan Gero kendute. esango, nik ere banekien edo ez dut asmatu. Ados? Utsu hendika erakustaldi emoteko prest? Saiatuko gara. Itzali egin du pantalla, Ikusi dut, Oso oso ondo. Lehenengo hieroglifikoa denpora. Amonak betidanik egiten ditu, Olatu alderantziz. bai, Olatu, utalo, taloak. bai, oso ondo. Olatua, osorik behar genuen, olatua alderantziz, autalo. Hau kendu urrea kentzen diogulako, urrearen zeinu kimikoak kendu, orduen talo eta batzuk, taloak. Oso ondo. Berto. Usaimen hona dago ibe, bai. Ni xili nagoz ez dut asmatu. Isilik nago kaia barrenian, bale? Bigarren hieroglifikoa denpora. Bai handia, Tramankulua. bale? Buah! Oso ondo. Hau bai, Baina, ze sortu da, lehia moduko bat orain... Gure eta gure artean. Bai, ez da? Ez. traman ikusten dugulako tra hori, eta man, eta ka eta blua. Ondo? 1 puntu! Hau pasuek! Ikain, zuek ere nahi duzue nire kontraritu, presioa pixka bat areagotzeko, kasu honetan eraginkorra izan da, Bai. Venga, bai, ados. danok, Sorte hon, lehenengoa denpora. Nork jarri dizkio nori, Guazenekoa. Bai. Hoi da Durangoko azoka. Da, bai, no seke, da, adarrak. oso ondo. Bai, gainaut! Venga. Karra elejalde da. Karra da. Eta izpiluan ikusten dugunez alderantziz irakurriko dugu adarrak. Hori da. Baina inautek ja ikusi bari nok jarri dizkio nori adarrak, Adarrak, ja, jakindu. Bai, gertatu da inguruan edo? Bueno, Bueno, adosa zai, bale? Logroño... Ez dugu zan, bai. Logroñon Badau. gertatutakoan geratzen da hori guztia. Einautzu dane, bigarren hieroglifikoa denpora. Azkar etorri zen, Po, bai? Venga, behien? futbol. Ez. Zer da hori? Zer da hoi? Gizon bat, eta behien? Zia. Bai. Bai. Po, zia, Posta. Polizia. Vale. Teletubia, po, dauka izena. Bruce Lee, askotan agertzen da, Bruce Lee, Miluse, Bruce Lee. Ja Bai. egin ditugu aurkezpenak, Hori da. orduen poli eta zia. Oso ondo. Do, guan pixka bat galdua, erdibidean. Bai. Baina horre gonda inaute, oso erne. 1 puntu biontzat. Ale! Baina eta Aitor, zemuz? Hieroglifiko nabrien beldurtuta apurbet? Bai, asko. Pixkat. Bueno, Errespetua, bestarik. sekulako abantaila. Hori Bai. izan dadila sarea, gozatzeko asko. Baina eta Aitor, lehenengo hieroglifikoa denpora. Teleskopioarekin ikusi dut. Zer da? Gamelua. Ze animali da? Gamelua. Ez. Ez. Dromedario. Dromedario. Andromeda. Oso ondo. Silabaka, dromedarioa. Erdia dromeda eta andromeda. Oso ondo. Horagarri,
Ondo. Erraza, hau, azteko. Aitor teleskopiorik etxien? Andromedari eta begira egoteko eta izarrei? Txikitan bai. Ah, beitu. Zeri begira egoteko ez du esan? Zeruari, izarrei, Beti. oso ondo? Logroñora begira jartzen. Adarrak, begira. Bueno, Kuenkara. Bueno, vale. Bigarren hieroglifiko denbora. Jolastuko algara. Zer da? Musu eta... Zer da? Muxu nola umek, esan? Ba. Bai. Ba. Harin hau, goiku zer da? Zer da? Pa hori nola dago? Arra. Askotan agertzen da arrori. Arra eta pa, musua behar dugulako baina aurren izkeran eta pa da, ketan dago. Arrapaketan. Arrapatu baditu, eroglifikoak. Baina lehenbizikoa zuzen erantzun da. 50 puntu irunera. Zehaztapena. Bai? Zehaztapena egin nahi dut. Ni superhistoria salien nahi. Bueno, Felipe el Hermoso, Kontuz? Juan Aralokan gizona, egoten zan, guztiekin egoten zanan. Zalea zen. Zalea zen. Dordun teleskopio batekin eramaten zituen danak, Dabitu, handau Kuenka, hortik dator. Dator, esan moldea. Kuenkara begira jartzea, hortik Alegia, dator. txistea bai, baina ez de balde. Historia iragaz ere bada Txistea jaztu da, bai, ez da de balde, bai. Benetan. Hortik dator, eh? Hortik dator. Era Kuenkata. Kuenkara begira jarri, bai. Jendea gustora, noski, Kuenkara begira. Kuenkara begira ez, kasu honetan, trafiko zuzendaritara begira jarri gara daukagu. Bai, horrek ez du funtzionatzen. Jarriko zaitut trafiko... Bueno, horiek ere ematen dute, dena dela. Izun bat jarri diote Maitaneri. Hori da kontua. Trafiko zuzendaritzaren webgunera sartu, ordainketa egin du, eta bukautakoan ohar bat. Eta euskaraz oharrak dio. Zorionak, zigor librerik ez dago. Baten du honek aiku bat, edo ez dakit. Gazteleraz dio, no hay sanciones pendientes, alegia ohar moduko bada, denak ordaindu dauzkazu, eta ez dago arazorik, baina euskaraz egin dute poesia arantz nolabait zorionak, zigor librerik ez dago. Maitane, libre zara, begiratu, nahi duzun lekura, eta gozatu, txalo ero bat, Maitaneri. Kontuz egili, zigor librerik ez dago, Kontuz. Eta Gasteizko gure publikoa etengabe ideiak proposatu eta proposatu. Ilaski, esan dira orain irrati entzuleak dira oso antza, egin nahi dute jingle bat. Ah, oso ondo. Abestia osorik kantatu beharrean, Miluzeko eskuaren jinglea. Orduan, abestu nahi dute bagarrik, Miluzeko esku. Bota gazteako jingle bat. Gaztea. Hori da jingle bat. Gure esazien, Euskadi gaztea. Hori da jingle bat. Jingle bat. Orduan, Miluzeko eskuaren jingleak dio 1, 2 eta 3. Wow, jingle formatu da, oso ondo! Miluzeko esku. Bai, doinua da bera. Bai. Ondo? Eskerrik asko, etengabe ideiak botatzen eta proposatzen aritzeagatik. Uxue, Nika, zuen lana orain ideiak proposatzea. Bai, badugu lana. Asperen egin duzu, Uxue? Berriro mesez? Sufritzen, pixkat. Zuen esku hauxe, guazen. Denon artean jasoko dugu. Ze futbol jokalarik irabazi du 2023ko urrezko baloia. Aitana Bonmati, Alexia Putellas, Megan Rapinoe edo Sam Kerr. Aitana Bonmatik. Ondo. R. Orain jingleak etenga betza. R. Aurrera. Horrengorako Gasteiz nahi dut, Miluzeko eskuaren opera. Hori zailago izango da. Ze urtetakoa da La Traviata opera. 1853, 75, 73koa. Errebotea. 70koa. Bigarren errebotea. 53. 1953. Zortzi. 1953. Bai. Ez, hori natu, txartzat ematea hori. Oso ondo. Interpretatu dugu sekula, bandarekin eta? Ba, nik ez, igual beste bai. Igual beste, igual 1853an. Uxue, Nika! Edoi etxarte idazlea izateaz gain, eta zuen laguna ere seguruenik. Musikari ere bada, ze instrumentu jotzen du? Biolina jotzen du. Bai. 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 Oso ondo. Ene. Eta segi? Nola esaten da? Fundamenturik gabea, soporita argazkia. Goizutan,
Tatoa, zazoa, laloa edo ñañoa. Zazoa. Laloa. Bigarren errebotea. Ñañoa. Bueno, aukera danak onak, Bai. Argazkia Oso ondo. ez dakit, fundamentu ikusi egitikoari. Hori fundamentu egiten du. Bueno, dena dela. Beñat Aitor, askatzeko aukera daukazu, Ez. Ez da. Uxu hendika, ze izan zuen inspirazio iturri dalik, erloju bigunak marrazteko, ogia, gazta, ura edo txokolatea. Gazta. Gazta? Oso ondo. Tutakoa edo izango da? Bai, erloju bet urtuten dana, ametxen surrealista oso ezaguna da kuadroe. Bai. Eta enuntziatua. Fondui bat. Fondui bat, hori da. Fondui bat. Denon artean jasoko dugu, Zetak taldearen Aralarko Dama abestiaren hitzak. Hemen txezkutatuta daudenak. Saiatzeko aukera. Erabiliko ez duguna momentuz, aurrera ba. Txin. Oh. Ta Manhattanen kantauko dugu beste guztien gainetik. Ze bertsolari entzun dugu kantuan? Etxaun lekue, Xabi Paia, Aitor Etxebarria Zarraga edo Unai Iturriaga. Bai? Xabi Paia. Oso Oso ondo. ondo. Eta orain bai Endika. Endikaren E agertu data. Askatzeko aukera? Bai. Aralarko Dama eroriko bada, Nafar herrian izango da. Ez. Bai, zuek ere jabetu zarete Bai, eta. bai. Venga, beste aukera bat. Lasai! Zuentza da, galdera hau ere. Ze urtetan egon zen geldirik Big Ben erlojua temperatura altuengatik? 2005, 2001, 2007, 2013an. Ezakit baina dago. 2007an. 2013an. Apairun? 2005. Oso ondo. Ondo. Eta beste kasitako lana, borobiltzeko aukera orain. Da, Nafar. Askatu nahi duzue, bikote? No. Ez? Ez. Ba, aurrera. Uxu Endika. Zein ez da Kirmen Uriberen lan bat? Argialdiak, bitartean heldu eskutik, elkarrekin esnatzeko ordua edo guti. Argialdiak. Trrrrusue. Miriam Lukirena. Ondo. Ele, Orain Ikuin bai. liburua. askatu nahi duzu, Endika? Bai. Seguru? Oraingoan espero ongi. Aralarko Dama eroriko bada, Nafar lurretan izango da. Ah. Hori bai, noski! Komodina! Txantreako lurretara. Nafar lurretan eta Nafar herrietan sinonimoa da lesba, Endika, ja. Bigarren eskua, einautu dane, lanerako prestu dane? Bai. Izizilik zauzi hor, ez da iristen punturik. I orain, hau zeuena, hori bai ondo pasatzeko modua. Zenbat urte bete ditu Iruñerriko Euskal Herria Irratiak 2023an? 15, 25, 35, 45. 35. Apa zuek, Gain. Te. einautu dane. Zeitz eskutatu dugu, Pirritx, Porrotx eta Marimototxen kantuan. Zu eman musu, begiak beteta naukazu. Malkos, Tximistas. tximistas eguzki zizarrez. Tximistas. Begiak tximistas beteta naukazu. Oso ondo. Zu Eman musu. Apa gazteiz. Mira, Beñatek eta Aitorrek elkar ezagutu zuten garaian LH Irun. Hau zen giroa pixka bat, ez? Antzekoa. Einautu dane. Zenbat partida jokatu zituen Iribarrek Atletiken? 214, 514, 614, 714. 514. Errebotea, baina Aitor? 614. Oso ondo. Bueno, mitik, Bai, horixe. Ah, einaut, udane.
Nola esaten da gatzgabea geza otxandion? Lili, Lala, Lolo, Lulu. Lala. Opa. Ona. L. Lalaren L. Hein autu danen nola doa? Askatzeko? Oraindik ez? Lala, oraindik. Ba beste galdera bat. Amerikako estatu batuetako ze estatutan gertatzen da tomate berde frigituak filmeko historioa? Louisianan, Tennessee, Alabaman edo Ohioan? Ze pelikule derra. Ohioan. Errotea. Louisiana. Beste rebote bat. Alabama. Arrazakeria eta oso ondo. E. Bombilla biztuta? Usue, endika? Posible. Txune? Hori bai, ondo pasatzeko modua? Oraindik ez? Ez. Endika ari da, baina. Hein autu dane. Nola jarraitzen du Olaia Inziarte eta Joferen kantuak? Berak badaki behintzat gauza batzuk, txiki pero fuerte como... Como un Kirikou, como un Popeye, como un Sansón, como un Lasca txiki. Epa, Ileski Serrano eta Jofe, Kiriku. Pero fuerte como Kirikou. Osondo. Joseba Beramendi Extrai marrazkilariak txapal edabidean. Esana, bildu dugu, esku honetan. Askatuko dugu, hein autu dane? Bai. Edo beste galdera bat? Txupu, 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 txupu. Venga, beste galdera bat. Zein da argazkiko mendia? Anboto, Txindoki, Ernio edo Adarra? Buah, makaka behin bait. Txindoki. Ez da. Anboto. Oso ondo. Txindoki ondino zorrotza bau baino. Jota. Peña eta Aitor. Saiatuko gara eskatzen? Bai edo ez? Ez. Hein autu dane. Ze obra antzesten hasi ziren Kontxu, Elena, Jose Ramon eta Mikel 1989an. Ama begira zazu, Leiotik plazara, ni bezalakorikan El Florido Pensil. Ze plantel. Ni bezalakorikan. Ez da. Ama begira zazu. Sekulako arrakasta lortu zuen antzeslana. Saiatuko gara, Beñat Aitor, askatzen? Azalpenean ere, bazegoen arrasto bat eta. Uxu eta Endika ez omen daudei askatzeko desiatzen. Bai. Olastera etorri garelako, marrazten dut. Zuzena da, bai, komodina! Aitor! Bat irabazi, eta beste bat irabazteko aukera orain. Oso ondo. Zuen eskua, hirugarrena. Eta platera handia bada. Obe. Beti. Bai, bueno. Beti. Zein da, Mikel Laskurain aktorearen jaioterria, Antzuola, Soraluze, Zumarraga, Bergara, Palasku. Soraluze. Ez. Zumarraga. Ez da ere. Bergara. Hori bai. Erre batzuk? Azteko? Baina Aitor. Zein da Akelarreren kantu honen izenburua? Josetxo, Aitor, Matxin edo Urko? Matxin. Ondo? Hore, kuadrilla. Kuadrillan dago Matxin bat? Bai. Barrandazalea? Bai. Bueno. Oraintxe ez, leheno bai. Esan nahi dozu zerbait, Matxini? Azuitzako hau. Gehiago ateratzen den etxetik. Bai, zer gertatzen zaio ba? Neskara guna daka denetik. Epa, bueno, ba, aurrera mesedez. Tuku dabil? Gauta egun? Aurrera. Esarkadan eskalagunari ere,
Beste ze izen zuen Frida Kahlok. Magdalena Carmen, Maria Rosario, Carmen Luisa edo Antonia Mercedes. Antonia Mercedes. Carmen Luisa. Baudane. Magdalena Carmen. Osondo. Bikain. Ene. Apairun. Nola esaten da zauria iparraldean? Aspela, ospela, uspela, espela. Aspela. Hori zeuri dizela ditzen da, inkada bategaz? Bai, ez egin nola. Ezin da kozkatu galondoa eta batema probatzen hasita. Uspela? Uspela? Ez ondo. Pentsat titi batzuk zila? Titiak ziren? Ez ez da. Ez, ukundo bat. Jazki hor kontuz, Vale, barkatu. Zu kontzientea eta... Desan dut hori. Bueno, argi dago nola, baina... Ze osagai ez zaio botatzen zurra kapoteari. Kanela, mertxika, azukrea edo tomatea. Logroñon badakite hau. Bai. Kanela. Kanela badauka. Bai. Tomatea. San Ferminetan ere... Asko. Bai. Baldeak beteta eta... Bueno. Baldea ez, platera, Platera enuntziatuan. Handia bada, hobe, Idoia Torregaraik esana. Uxu hendika, askatu nahi? Ez, Beñat Aitor. Bai. Aferrimo, Gasteiz! Nor da Scorpions, musika banda alemaniarreko abeslaria, Rudolf Schenker, Klaus Mein, Matthias Jabs, edo Mickey D. Alemandak izunetik? Bai, Zunan ziren Madalenak? Matthias Jabs. Matthias? Ez? Klaus Mein. Klaus Mein. Hendika orain bai. A ber, bai. Espero. Fritoen erreinuan, kroketa erregina. Bai, oso ondo. Oso ondo! Zeko modin bat, zuentzat. Markagailuak, bi komodin ikusi duzu lehenengo markagailuan Iruñean eta 220 puntu. Usuak eta handika, keinautu dane 220, 280 eta komodina, Beñatek eta Aitorrek, Irunen. Usu handika abantaila txiki handi hori, bi komodin asko da, eta inautu dane, badakizue arriskatu egin beharko duzu, Ondo, Beñat Aitor posizionatuta, ia gertatzen den, guztia erabakitzeko. Zain da zuzena, lehenengo errondan eskatuko dugu, Kaliforniako hiriak dira. Los Ángeles, San Diego, San José, San Francisco, Long Beach, Fresno, Sacramento, Oakland, Las Vegas, Portland, Kansas City. Vale. San Francisco. Laugarren hiririk jendetsuena, Kalifornian. Los Ángeles. Bai. Beñat Aitor, Kalifornia. Sacramento. San Francisco badiaren iparraldean. San Diego. Kaliforniako bigarren hiri handiena. Keinautu dane. Oakland. Bikain. Beñat Aitor. Long Beach. Los Angelesetik gertu. Bi erantzun zuzen gordetzen ditu taulak oraindik. San José. Einaut eta udane komodin gabe, asmatzen baduzue taulan gordeta daukagun erantzun zuzen bakarra, puntu guztiak zeuentzat. Portland. Oregonen dago bau. Beñat Aitor, Komodina. komodina erabiltzeko momentua. Comodin City. Fresno, ondo, 150 puntu irunera. Seguru zarete?
Bigarren errondaragoaz zein autu dane, ea sortea dauen. Abenduko nazioarteko egunak dira. Etorkizunaren eguna, iesaren eguna, voluntarioen eguna, mendien eguna, lurzoruaren eguna, brailaren eguna, saskibaloiaren eguna, giza eskubideen eguna, liburuaren eguna, inusenten eguna, irratiaren eguna. Inusenten eguna. Inusenten eguna. Eta euskararen eguna, ze. Hoi da zortzian? Baina eta Aitor. Irratiaren eguna. Otsailean, 13. ospatzen da hori. Usuetan dika. Iesaren eguna. Abenduaren lehen bizikoan. Eina autu dane. Liburuaren eguna. Bai. Liburuaren eguna. Apirilaren 23an. Ezaguna da hori Shakespeare da Cervantesen urteurrenarekin bat eginda. Usubendika? Usuetan dika. Abenduko nazioarteko egunak. Mendien eguna. Abenduaren 11. 30 puntu planto egiteko aukera edo aurrera jarraitu. Voluntarioaren eguna. Voluntarioaren eguna. Abenduak 5. Bale, orain aurrera egin behar dugu. Bi komodin dituzue. Venga, guazen. Bat gehiago behar dugu, ja. Etorkizunaren eguna. Abenduak 2. Vale. Komodina. Lurzoruaren eguna. Abenduaren 5 hau ere? Planto. Ezin da? Ezin da? Behin hasita. Bale, barkatu. Orduan... Komodina, ez. Bat asmatu eta komodin bat. Bai. Saskibaloiaren eguna. Eta komodina. Santo Tomas egunean ospatzen da. Orain bai. Vale. Txerriaren larri zen eta... Giza eskubideen eguna, ondo. 140 puntu. Ondo kostatakoak txantreara. Batentsi horrekin, Beñat Aitor, abiatuko dugu, 3. erronda eta futbol zelaiak dira, galdetuko dugu. Igartza, Lasesarre, Urko, La Pazarra, Mati Goxotegi, Mastegi, Zaldupe, Belardi, Altzarrate, Bixente Lizarazu, Basusarri. Aitor futbolaria. Mati Goxotegi. Donostian. Lasesarre. Barakaldon. Belardi. Eina autu dane. Belardi. Musika talde baten izena da hori. Berrondatik kanpo eina autu eta udane, beraz, lasai egiteko moduko ariketa, bitaldentzat. Bota lasai bai. Beñat Aitor, bota erantzuma lasai. Urko. Sopelan. Usuendika. Bixente Lizarazu. Daian. Beñat Aitor. Mastegi. Beti Gazte taldearen zelaia, Lesakan. Usuendika. Basusarri. Ez, udalerri baten izena da hori, Lapurdin. Beñat Aitor, bota erantzumat. Bai? Zaldupe. Ondarroan. Planto egiteko aukera edo jarraitu? Ez dago zer galtzeko? Venga. Ba. Pairun. Igartza. Igartza. Beha zainen? Venga, beste bat. Altzarrate edo La Pazarra? Altzarrate. Osondo! Eta taula guztia osatuta, euro. Puntu, gargatu. Tanto! Markagailuak, 5:50. Txantrean, Eñautu dane, 320 geratu gara, 780 Irunen. Eñautu dane, hauxe azkena, saio azeran aipatu dugu ba, 3. eta gaur sokatiran aurrera egiteko moduan izangote garen, sokatirara iristerik ere ez dugu izan. Eñaut, baina 3 saio eta gero, zer dara amagu etxera mihiluzetik?
Ba, ondo pasa deula. Bai. Eta gogoa finala iristeko baino. Bueno, gogoa ere emango dugu etxera. Udan ez du? Ba, esperientzi bakarra izan dela, eta gozari oso goxoa zeola. Baita ere? Bai. Ondo, hori ere eramango dugu eta etxera? Bai. Ondo, aurrerantzean Logroñora joaten garenean eta Bai. Oteorako deia, bai, ez da? Bai, gu kontrolatze dugu. Fenomeno, zora garri. Beitu ze ondo hartzen ditugu guk lehiakideek, gozaritik gaueraino hemen izate ditugula, eta baskaltzen eta dana. Ondo zainduta. Eñautu dane, bihotz asko zuentzat, eskerrik asko eta tierrez. Berrikuntzen, minutzen, Usue hendika, beriko moduan, hori eza berrikuntzen artean jogatu. Baina eta itortzuek bai, Gaur, iritsita aurrera, nagusitasun osoz gainera. Hori da puntu sorta. Ondo ez da? Bai. Hasi behar izan da, horrela hastea. Ondo dago, eta? Eta ondo bukatzea. Baita ere, hortarako egin behar da sokatira, irabazi, aldela. Hortan, abantaila modura, erantzuten lemizikoak, puntu gutxi horrekin, Usue hendik, azuek izango zaretela. Beraz, bibikoteak prest, sokatira lagoaz. Denbora. Zein urtetan hiltzen Mikel Laboa? 2004. 8 bai lau esan duzu horrena. Zenbat kolore ditu Google Chromen logoak? 4. 5. Gorra zegoen Beethoven 9. sinfonia idatzi zuenean? Bai. Bai, zuzen. Zein festa da Venezian ezagunena? Inauteriak. Zuzen. Zein da libra esterlinaren zentimoa? Paso. Penikea. Urtean zenbatetan aldatzen da ordua Euskal Herrian? 2 aldiz. Bitan, bai. Ze taldek egingo du 2024ko herri urratsen kantua? Paso. Neomak taldeak. Zein da ospitale hitzaren lehen hizkia? H. Zein? H. O. Zein dantzarik sortu zuen Kukai konpainia? Paso. Jon Maiak. Arakilen bazaude ze lurraldetan zaude? Araba. Nafarroan, munduko biztanleen ze proportzio bizi da Txinan eta Indian? Herena. Baina Aitor, hartzen zaio neri trukue be bai, Azkarra hoi merda, eta... Oso beldurtuta. Bai. Erantzun, eta oker badago, oker. Bestela zuzen, lasai. Bueno, ze moduz, baina Aitor, suposatzen dut, ja miluze etorrita sailkatzi badala helburua betetzi, Azteko, eta ja hurrengo programetan eskatuko dugu, finaltxu bete ezta? Bai, urrengoan, zako erabit. Baita ere. Baitu, ze ondo. Bazegoen zaino ongo gara. Haupa mutile. Oikote, grape. Beste egun bat miluzen. Beste final bat miluzen. Usue eta hendikak jokatuko duten beste final bat alegia. Ondo ez da? Bai. Zazpigarren saioa gaur, finalak jokatu ari gara. Dirua pilatu. Baita zaguan ere. Bai. Oso serio, gaur. Jokoan. 67.000 euro! Iepa! Asko. Hala da Usue, diru asko da hori bai. Diru asko. Eta ere, gehiago balio du. Gure publikoak, Gasteizko. Zabalgana institutuko publikoa. Haupa zuek. Eta gehiago balio du etxekoen maitasunak, haupa zuek. Atara, aplikazioa gurekin bat egiteko momentu bada, eta finala da nok batera egingo dugu azkarrena. Eta zuzenena, sariduna, zuen kasuen. Saria daude hor ere. Zuen laguntasunak ere gehiago balio du. Ze polita! Bai. Bazuentzako zakua, zein ditzen? Usue eta handika, zelan zan Usue arraine? Zelan zan, ikasi dugu? Baina ikasi diot gero... Eta zelan zan, zelan da? Egin dut horrela. Baina hola behar dut. Ez? Zenbat ikasten den, Ilusa? Asko ikasten. Arrantzatu egin behar dugulako, zakua. Hori ere, bai. Arrantzan jarriko gara. Usue handika, sorteo non. Eskerrik asko. Belauntziak dira. Denbora. Victoria. Belauntzia da, bai edo ez. Habana. Aitamari. Atila. Upomendi. Saltillo. Navarra. San Juan. Airosa. Mocho.
Bakea Bizkaia. Egiaztatu egingo dugu. Amaikako Baiarrita. 6, akats. Ageri zaizkigu. Saltillo bai. Jarriko dugu bat gehiago. Lau akats. Vale. Kenduko dugu bateko bat. Upomendi. Eta Bakea Bizkaia. Bai. Lau akats. Bai. Bakea Bizkaia. Venga. Estoy. Vale. Abanontziko zenuke, doktor. Eta Bakea Bizkaia. Azken 10 segundoak. Usu hendika. Amaikakoa kokatu eta gero urrezko galdera. Gaur egun, eskola ontziak dira 2. Denbora. San Juan zaneteke pasaiaz. Koitu, no? Eta Saltillo da Navarra, bituko. Arrantzan hasteko prest, euro batzuk? Espero bai, A ber, Victoria. Zalantzak alde batetik bestera mugituta, bai, belontzien utzi dugu, Nao Victoria oso ezaguna da, izena. bai. Norena izan daiteke? Osea, Elkanoren... Ez da. Elkanorena. Bai. Munduari bere emateko bela batzuk igual, zuzena da? Hauxe bai, munduari bira eman zion lehen itxasontzia, karraka bat zen. Eta belaontzi bada hori bai. San Juan. Pasaia inguruan igual ez? Alba, hola. Belontzia da? Alba holan, eraikitzen ari giren 16. mendeko Naoa, belaontzia bai. Habana. Ez da. Belaontzia, zuzena da? 36ko gerran, 100 haur ebakuatu zituen Vaporea. Patxi Zubizarretan liburua irakurri barri, eta egiten du berak, itxasontzi bakoitza kapitulu batekin hasi, eta bana agertzen da. Gerrakuek, oso ederra. Ondo, bat egongo da gehiago be bai. Aita Mari. Erreskate ontzia. Badaki zer dan. Aita Mari, ez da belaontzi bat, zuzena da? Arrantzontzia lehen, erreskate lanetan ari dena orain, Mediterraneoa. Aita Mari bera de erreskate baten hil zen, Donostin. Mira. Bai, eta hortik izten da, eta... Bakea Bizkaia, belaontzia da. Sasoi baten oso ezaguna, zuzena da? Ondo, eta beste, Unai Basurko. Unai Basurkona. Belaontzi honetan parte hartu zuen, Atlantikoa zeharkatzen duen Artemis Transat estropadan. Belaontzia, bai. Motxo ez da, zuzena da? Istripua izan zuen arrantzontzia. 2010an, Bermeoko arrantzontzia. Upomendi ez da, zuzena da? Garraio ontzia izan zen, 36ko gerran frankistek kartzela bezala erabili zutena, eta ez zen belaontzia. Belaontzia da Atila. Zuzena da? Lekeition, eskuz eraiki zuten Goleta. Belaontzia. Belaontzia da Saltillo, zuzena da? 22 metro luzeko belaontzia. Belaontzia da Navarra, zuzena da?
Monakoko itsasguduan oso ezaguna, hartu zuelako Eusko Jaurlaritzako itsasontzia eta bar. Eta Irosa ere, ez, atunontzia, eta etzen belontzia hori. 225 euro gutxu bendika oso ondo, hau badu egorantz, gutxika, eta urrezko galderan galdetu dugu, ohiko izaten da ezta? Itsasontzi hauek, eskola bihurtzea, hori da galdetu duguna, gaur egun eskolontziak dira 2. Saltillo esan diazue baietz. Zuzena da? Bai, EHUko ingeniaritza eskolako ikasleen itsasketa teknikoen jardueretan erabiltzen baita. Eta ezaztazu zer gertatu zen hemen? Elkar ezagutu zutela, besteak beste, hori, Juan Carlos Borboikoak eta Sofia Greziakoak. 22 metro luze eta metro asko, bete egin behar. San Juan! Ikasi dolan zer egiten duzuzuk, horrelako tertuliak. Esan dugu, baleontzia, albaolan eraikitzen ari direna, badakigu albaolatik pasatu aldala, ikusi eurekin egon, eurekin parte hartu, hori guztia bai, horrez gain, eskola, ontzia. Izango bazan, 1.000 euro, usuetan dikazuentzat. San Juan, zuzena da? Atila, Bilboko itsas museoan, hau basuek! Nika! Beste 225 euro! Ari gara, itxaso guztiak konkistatzen. Segi horretan ondoratu gabe, Opa Titanic, batuek!